Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nire izena Aitor Garces da, eta Artigako konpartxan 5 hilabete daramat, eta ordutik hainbat irtera egin ditut, eta nire semea ere konpartsa txikiko partaide da. Arratsaldeon, nire izena Jonatan da, Jonatan Rubia. Nila 7 urte daramatzat konpartxan, hasieratik hasi nintzen. Eta, guain dantzari bezala nau, eta bai txikin irakaslea esan duen bezala Aitorre, bere aurrekin hau, bere zenekin, eta hotxe gode, aurrera goaztena pixkanaka. Azaldu dezakezu pixka bat noiz eta nola sortu zen Artikako konpartsa? Hasiera zaila izan zen, gehienak ez zirelako dantzariak, orduan poliki dantza berriak ikasten hasi ziren. Eta polita izan zen, nola lehenengo eguna, aurkezpen eguna, Artikako plaza bete-beteta zegoen, eta txikiak pozezoratzen. Hemen atzean ikus ditzakegu erraldoiak, ze pertsonaia ordezkatzen dute erraldoi hauek? Erraldoi hauek, ikusten dien erraldoi hauek, zendako biztanleak. Bain jula beste aukera batzuk, hasieran jula aukera batzuk, adibidez Artikako kaletako emakume batzuk, Maria Domingue, Rigoberta Menchiola. Baina azkenean pertsona errealak izan zienez, biztanle errealak zendako joine pertsonaioekin. Eta zergatik aukeratu ziren pertsonaia hauek egitea? Esan duten bezala hasieratik, azkenen hemengo biztanleak ziren, beraien historia hementxe sortu zen. Beraien horrez, pertsonaia hauek aukeratu gintuen. Orduan, pertsonaia hauek beti berdinak izan dira ez? Ez dute evoluziorik jaso? Ez, azkenen beren historia mantendu du, eta horrekin geritu gara. Eta esan dezakezu bakoitza nor den? Hasiko nahizen mendiken eskuinaldetik, hau Sebastiana da. 18 menden bizi izan duzen. Txolinen emaztea izan duzen, bigarren emaztea, eta 6 seme-alaba izan zituen. Bere historia, Frantzian kartzelaratu zuten, horregatik dago bere eskundarama, ez da ikusten, bere eskundarama giltze, baserriko giltze,
eta arropan kolorea da, esperantzan kolorea, beti zeurako esperantzakin, txerotortzeko esperantzakin. Gero, bigarren erraldoiek txolin da, esan duten bezala Sebastiana Bikotea da. Bere historia ja oso handia da, hasi zen jaietako amorro handia zeuken, jaizalea zen. Bai, esan daiteke asko daten zuela, eta behin jai baten festa batetik atera zenen, topatu zen Frantziako guardia batzuekin. Hemen Frantziako zoritxarrez eukizuen burroka bat hil zen, Frantziako hil zen. Frantziako burroka honetan, bat hil zen esan duten bezala, eta hortik hasi zen gerran. Gerra hortan, bera parte hartuzun bastan zona hortan, horretik denauke txapela hon. Eta, kuriosotate bezala, esan dezakegu, izan zela Arktikako lehenbiziko alkatea eta analfabetoa. Horretik endaba makil badara bere eskun, eta bere zile badauke pistola, baina pistola ez du jartzen, zen makilin abelua delako. Horrego pertsonaia Juan de Bergeu da. Berrogeitiko jauregiko jabea zen, hemen 16. mendekoa da, eta gero azkena daukegu Elbira dizu, berakin 4 seme izan zituen, seme alaba, 2 oso gazte hil ziren, eta bere azken hitzak izan ziren, berrogeitiko hilerrin nahi zuela hortxe enterratu. Eta, egileari dagokionez, badakizuen hor izan zen erraldoien egilea? Bai, egia asko pasatu dira beraien eskuetatik. Lehenbiziko egile izan duzien Txolin eta Sebastianakoa, Patxi Fuertes izena zuen. Patxi Fuertesek izituen lehenbizik bere esku eta aurpegi. Hoi bakarrik mantendu dira. Gero modifikazio bat izan zituen, bigorputzeko modifikazioa. Zebazkenen oso behar ziren lehenbiziko aliz eta oso txarrak eramateko. Eta azkenik orain dauden bezala, Ruben Platero inditu, karri momentu ditu, eta kelik ere bai esan dezakegu Patxi Fuertesek eta Maria Luzan eskuti daudela. Gero, Juan de Bergeu, bai Patxi Fuertesek inzituen esku eta aurpegia, eta bakarrik gorputze Ruben Platero. Eta azkenak bera dizut bakarrik Ruben Platero bizitun dena. Eta ze material erabili zituzten erraldoiak egiteko? Gorputzeiteko beirazuntzarekin inek daude, eta gero aurpegie eta esku badaude pixkoan mezkla bezala. Beirazuntze eta gero eskaiola pixkoatekin azkeneko detaileek emateko eta guztio. Eta gaur egungo erraldoietak ilikiak material berdinezinak daude, berdinak dira. Bai, gehienak beirazuntzarekin inek daude, azkenen honek ematen dio pixualditiken asko kentzen dio, gero ere bai resistentzia handia da, eta gogorragoak die, eta materialare bai oso erreiz konpontzen da. Eta, jantziei dagokienez, nork josi zituen lehen biziko jantziak? Jantziei dagokienez, saiatu gara pixka bat, pertsonai horien historiari hurbiltzea, ez? Bai kolorean, bai jantzkeran, eta bai dituzten detaileekin, eta jantzia gigantoki enpresako jostunek egin dituzte. Eta, kostuen inguruan, badakizue zenbateko kostua izan zuten? Orokorra izan zuten. Guri azkenean gastu orokorra iristen zaigu, orduan berez ez dakigu jantziek kostua duten. Doinuak eta koreografien inguruan, ze koreografia dantzatzen dituzuen normalean? Eta ze soinu erabiltzen dituzue dantzatzen dituzunean erraldoiak? Dantzei dagokionez, guretzat dantza ez da garrantzitsuena, eta dantza desberdinak egin ditugu, gehienak jota eta balsak erabiltzen ditugu, baina adibidez polonesa egin izan dugu, euskal dantzekin ere saiatu izan gara, adibidez 7 jauzirekin, eta gaintzako biribilketa eta horrelako beste batzuk ere egin izan ditugu.
Vale. Koreografiek edo doinuek berrikuntzarik jaso izan dute? Dantzek berez ez dute aldaketa handirik izan, batzuk guri irakatsiak izan dira eta beste batzuk gu propio ikasitakoak. Eta, ospakizunei dagokienez, zein ospakizunetan parte hartzen duzue orokorrean? Orokorrean festetan ateratzen gara, bai gure herrian eta beste herri batzuetan ere, eta gero beste ekitaldi solidario batzuetan ere egon gara, adibidez Abanoren alde edo Patxiziak hemen herrian egin dituen hainbat ekitaldietan. Eta zein herritara joaten zarete normalean edo bakarrik hemen ateratzen zarete dantzatzera? Ez, orokorrean, gu herri batera joaten garenean, beraiek bisita itzultzen digute, eta adibidez, azken asteetan Faltzesen, Tuteran eta Larragetan izan gara, eta datozen asteetan Artikako jaietan egongo gara, bai jai horretan eta jai handietan. Evoluzioari dagokienez, azaldu dezakezu zein izan den zaharberritze nabarmenena? Egon baldin bada. Bai, aurretik komentatu du, azkenen Txolin eta Sebastianen kasun, 3 modifikazio izan dituela. Lehenbiziko kasun, lehenbizi izan diena egin zienen, oso meak izan ziren, oso altuera 80 metrokoak izan duzien gutxi gora bera. Eta hemen arazo izan ginen, kabaietek ziela hemen Nafarroko kabaiete honak dantzatzeko, Nafarroko balsak eta hola dantzatzeko modue. Kabaiete katalanak ziren, orduan gure arazo izaten zen, beti lurren jotzen ginen dela. Gero, bigarren modifikazioan, gorputzer bai oso handi ezen, pixu ere bai ezen oso ona, eta, klaro, hori dantzatzeko oso txarra zen, eta azkenik bai ongi geritu direla, pixu aldetik asko mokeztu, altuera 65 metro alturako gutxi gora bedue, eta kabaiete beti izan du egorrezko eta oso zabalako dantzatzeko. Azaldu dezakezu ere pixkat konpartsa nola osatuta dagoen, zenbat partaide zareten eta nola antolatzen zareten pixka bat? Konpartsako partaide, konpartsa daude bi zatitan banatu dute. Alde batetik dago konpartsa handie, 27 kide garela gutxi gora bera. Konpartsa daude 4 erraldoi hauek atzekoak, gero 2 kilik eta zaldiko bat. Gero dago beste aldetik konpartsa txikie, bai banatzen dela bitan, daudela 10-16 urte bitartekoa, daudela 10 haur gutxi gora bera. Gero daude eskola, kantera gure txikinak, hor daudela 8 inguru. Eta dinek 5 eta 10 urte bitartekoak. Eta entsaioak egiteko zaila da antolatzea, guztiok bat egiteko? Guztiok bat egiteko entsaioetan oso zaila da, azkenen konprobisu asko daude, lana, seme alabak eta hola. Baina beti atatzea denbora entsaiatzeko, beti gaude gogoa aztantzatzeko eta horren kasun ikusten dara bai. Beti gaudela nahi adibidez esan duten ezagire kaslan izela, beti gaude WhatsAppen oie noiz entsaiatzeo, kalen ikustetetan noiz entsaiatzeo, eta honditan bai pasatzen da, oie, elki barra entsaiatzeko, feste etortzen dinen, potxe gehien entsaiatzen da. Azaldu dezakezu pixka bat, ateraldi bat egitera ateratzen zaretenean nola egiten duzuen? Ateraldietara baterako, etxeko ateraldietan erresa da. Azkenen hemen gaude, Artikan gaude, Bajeran gaude, orduan gelditzen gara ordu erdi lehenaxeo, erraldoiek prestatu, atea eta kito. Baina kanpoko ekitaldietara joaten ganen, jaietako kanpoko jaietara, azkenen da konpromiso handixioa. Gehitu garaza oso goiz, erraldoi guztik deskontatu, prestatu, kamionara joan, kargatu kamionan, herrire joan, azkenen lan asko dau ekitaldi baten atzen.
Eta finantzatzeko moduari dagokionez nola antolatzen da gai hori? Bueno, finantzatzen modun, beti esateu, konpartsa bizi dagoela auzoko biztanengatik. Beraiek azkenen gure gomazko erraldoiek erosten dituenen, o loterie erosten duenen, ozizketak iken dituenen, hoi diru laguntza bai guretzako oso ona da. Gero bai iku beste bide batzuk, subentzioak, esaten duen bezala, gero bai jaietan jaten ganen, kontratu hori, azkenen diru sarrera bat da, hortik ere bai. Eta, ja pixkat bukatzen joateko, ze eragin eta onarpen sozial dauka konpartsak? Jendeari gustatzen zaio konpartsa ateratzen denean? Ikusi dugu, konpartsa sortu zenetik, auzoak baduela bizi gehiago, aurrak oso gustoko dituzte erraldoiak eta ateratzen garen bakoitzean plaza beteta dago, gero eta jende gehiago etortzen da, gero eta hor gehiago sartzen dira konpartsa txikian, edo galdetzen digute aukera duten sartzeko, baita heldu batzuk ere. Beraz, oso pozik gaude konpartsak herrian izan duen eraginarekin eta pentsatzen dugu horrela jarraituko duela. Eta zein uste duzu dela txikien gandik erraldoi edo keliki maitatuena? Nik uste gure kasuan, Artikako erraldoien kasuan ez dagoela bereziki horrela maitatua den bat, ez? Lau ditugu eta nik uste lauak berdin maite dituztela. Tenean guri bisita egin, baditugula gomazko erraldoitxo horiek, hemen beraien zai, guretzat garrantzitsua dela ere, eta hemen Artikako festetan beraien zai ongo garela. Esaten du bezala Aitorrek, mentxego dela eskuzabalik hartzeko jendea, zertu nahi dena sartu dezala, bai handita, bai txikita, mentxe oso girona dagoela konpartsa honetan, guretzako ezaguan onera dauxe auzoa laitzea, bai ume eta bai heldu, antzatzeko prest, eta ongi pasatzeko prest. Bale, mila esker. Zuri.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.